Eskerrik asko gaurko basegotiarren, gaurko ekitaldi ez da bakarrik sari banaketa bat. Eskualdeko gaztien ekintzailetza eta gogoa lerroan ipintzeko Aurten, 8 ideia enpresa aurkeztu diez lehiaketara. Oso proposamen ezberdinak esan diez, guztialderako, gure eskualderako aukerak zabaltzetan ez. Bueno, hago gustu proiektu basatoz. Lehen sektoreko ideia honenaren irabazleak Eskualdien basogintzagan metodo barrizek sartzearen presente inaz. Sari hau, Garile enpresa ideiaren. Garize berreskuratzie da, zentzu ezberdinetan bai garize ekoizpen moduen, landare moduen, kulturatik eta ondaretik bai. Aipamen bereziaren irabazleak Aurkeztu gendun proiektue, errelebo generazionalari buruz, sektorie gaztientzako erakargarri eitzen, seguruetan txandakatu eitzen gara, oporrak bebadeko guzi bete urtien. lehenengo saridurak 3.000 euro eta torraldaiko aholkularitzak eskainitako urte baterako aholkularitza zerbitzua. Hainbat eratako jolasak egiten doguz, tradizionaletik eta barrizetarate, eta hainbat urteentzako direz, txikizetatik, nagusitetara arte, eta gero egoitzetara, eskolatara eta plazetara goaz. Zorizonak irabazle guzti hori,